Arratzaldeon txoriene gaur martitzena, urtarriak 10, hilabetean erenaia pasada. Erenaia, eta batzu ja, aste santua noiz iritziko desiatzen egoten dira. Bueno, diogan nik uste dut goiz dala, baina proposamenak, urte hasieran jartzen dira proposamenak hasteko, inoiz ez da berandu, eta zuen proposamenetako bat izeten bada hobeto jatie, guk ekartzen dut zuegu laguntza apurtxo bat. Gaur 3 errezeta, 2 presioan, nik 2 ekarri dut. Bi, ni bat, bakarra. Zuk bat. 3 ibarretu, Abra. 3 guztira. Beraz, egon adi, Dani azirinaz, oiaskoa kurri erara itxen, arroza ananakin batera. Arroza ananakin? Bai, bakit, pizza ananakin izetan dela holan, oso... Bai, holako kombinazio, bai. Bueno, ikusiko arrozakin zelan geratzen. Nik uste dut oso ondo. Irakurri dut errezetia indiar liburu baten, eta beraz, ingotza daukazu. Kontakotzu zelan itxen den errezetia. Bai, nik alan beharazu txiki bat daukat. Zeba? Piperminenko jarra ez daukazu jarrita. Eta nik kurri hori probatu dut. Ez, jarritu, gine azaldu. Etxien astu du, baina, pikantida. Errezetia itxen da anana ustuz, da aragisa txikituz, hori gorde ingo, eta sartagin baten erregoziko berakatza jengibria eta tipuleta. Gero gehitzuko azenarioa piperra eta anana, eta kozinauko pare bat minutuz, eta horrei gero botakotzau ilarrak, anakarduak edo urrak, sesamoa sixak eta erregoziko geixau. Arrautzak nahaztu, sartaginera bota, eta dana kozinatzen danean, ananan barruan sartu, gero beste sartagin baten oiaskoa gorritxuko, kurri pasta gehitzuko, eta dana batera kozinauko minutu pare batez, piper gorrixabe bai, xaflatan, eta kozinatuta dauenean koko esnia eta salda bota. Eta gero, zerbitzauko oiaskua, arrozaken. Beraz, bakite, osagai asko eta hola nahazketa asko, baina... Bai, baina esotikoa, eta gauza berria probatzea gustatzen zaigunez, aurrera. Eta berez, oiaskoa kurriakin, zuizeto zer herrialde torten jatzu burura. Hombre, lehenengo kurria entzun da India, baina egia da, badakit, oiaskoa kurriakin Londresera juten bazala, toki guztietan hori eskaintzen dutela, oso ohikoa da. Nahi duzu txapela? Ez, badakit zetako dana ondo. Zetako? Hau, hartzen dozu, kentzen dozu osto guztiak, lehortzen dozu aste bete. Bai? Gero lurrean sartzen dozu lan apur bat. Bai? Eta anana bat ateratzen da hemen. Benetan? Bai, aukera. Egia da... Probo dozu edo hori... Ez, baina ikusi genuen, ez, horre... Gidixoren baten ikusi osolan interneten? Ez, egon ginen, Azorezen egon ginenean, egon ginen ananak, azten zituzten olako, aztegi batean ekoizten zituzten ananak, eta erakutsi ziguten zein zan prozesua. Anana bat lortzeko urte terdi behar da. Anana batek, bakoitzak urte terdiko denbora bat urte bete eta 6 hilabete hola mai. Urte terdi, eta prozesu guztia saldu ziguten, lehenengo nola landatzen dituzten, gero beste toki batera pasatu behar dira. Baina hortako bi hauzu bai, klima ona, Eta batez ere... Kondatut, arrasaten ez dakite anana zikoan ero. Tropikala da. Eta horretik, Azorezen bai azten dira, baina bestela Hego Ameriketako, produktu bada. Baina da, lurrean, ez da, ni beti pentsatzen ez da, zuaiz batetik ateatzen zala, ez. Da horrelako, aloe bere antzeko lako, belar antzeko bat, eta erdian, pum! Anana bat ateatzen da. Eta horregatik, nahi bazu, gordeko dutzut, eta probatu aldozu, arrasaten ez, baina agian getxon, hor tropikalagoa daukazula klima, ateratzen da. Ni gustatzen gaten gehiago ideia, holan txapel moruan erabiltzen, baina... Hori, arginan hori gastatu zuen, hori, aspaldi, hori nala urteak erabili zuen, Carlos egin zuen, hori, nire kopia bat izango. Inspirazioa. Hori, patre, ez dakit. Oso ondo. Bueno. Bai, berez, etorten gatzu... Ni Londersen nena egon, zu egon da zauz inoiz? Ni egon da nahu, bai. Eta tipikoa da, errezeta hau, han? Bai, erresuma batuan, azkenean, pertsona indiar eta Sri Lankako jende pila eta Pakistaneko jende pila joan zen erresuma batura bizitzera, eta orduan, erresuma batuan zabaldu zituzten, jatetxe indiar desberdinak. Eta orduan, han hasi zen, arrakasatxu bihurtzen, oiaskoa kurri erara. Berez, indiara joaten bazara, bai, baina internazionalizau dauen herrialdia izen da, erresuma batua. Eta kurria tamil hizkuntzako da karil, eta saltza nahi du esan, eta berez da zuaiz bat. Hango zuaiz bateko ostoekin, Indiako hegoaldean, egiten zen espezie bat zan. Bai, da holako, zuk kurria indian bilatzen bozu, saltziaz aparte, izeten di holako osto batzuk limoian antzerako ostuak edo... Hau zen, ereinotzan antzerakoak, holan izaten dira?
Antza, behitu, horrek, juntzianean inglesak gara eta dastatu zutenean, da, maite minutak geratu ziren, baina osto hori, zuaitze horretakoa, antza, jaso eta 32 ordutara ero, ja, indarra ero zaporea galdu iten du. Orduan, lortu zuten, inzuten, gaur egun, ezautzen duguna korri bezala, da, nasketa bat, espezie ezberdinen nasketa bat, eta antza handi hartzen duela zuhaitz honen ostoarena, ez? Espezia nasketa. Eta hortik... Baina, kurriak bai desberdinak dauz. Bai, eta gero hori garatuz joan da, eta ja kurri pila bat aterea, baina oinarrian, saltza honen jatorria dator hor, Tamil herritik, beraiek kurri zuhaitzetik, eta gero hori ezin zuten ez mantendu, hori ezin zan ez erabili, izan kurria nasketan asmaketa. Eta oinarrian kurkuma dala gehien daukana. Orduan, kurkuma bakizu antiinflamatorio oso ona izateaz gain, kolorea ematen du. Hori da, kolorea ematen dut, ez? Eta gaina, zu bakitzu, Indiara joaten bazara, ez dauela inungo kurri espeziarik. Zu jaten zara, olako? Pastan da, dana, ez? Espezia ez. Nasketa, ez? Nasketa, bai. Zu jaten zara, Indiara, postuetara eta merkatuetara, eta erakurri eskatzen dozunean, begiratzen dut zegoelan, aurpegi arraruakin. Eta antzaltzen dagoena izaten da masala, garan masala eta dauke masala desberdinak, arrainako masala, oiaskoan dako, txiken masala, ez dakizak, eta masala azkenean da espezian nasketia. Da guk, gero, hemen, ez, kurri ditzen dugu. Kurria ditzen dut zagu. Bai, berezan hori da, angara masala bezala. Eta gero horri, botatzen zaizkio, hainbat, kuminoa, nasketa horri, oinarrizkoa beti izaten dira, kuminoa, gero martorria bai, baina, kanela, pikanteak ere, badaude, pasta moduan ez, guk hemen pasta moduan erabili du, berdea zer dauka, piperminak, berdeak, oso pikanteak, ze hor badaude gero, patrezana, kurri ezberdinak, eta normalean, oinarrian egiten zana da, masa egiten da hori, ze motrailuan, june nazten espezie ezberdinak, eta, horratatzen dinamita, eta egia da, hautzean bezautzen dugula. Hemen nik lehenengo ezautu nahi hautzean, gero hasi nintzen ezautzen pasta moduan. Hautzean izaten die, hori, indiarrak eta pastan izaten die gehiago, horre, Asia ekialdekoak eta Tailandia eta horko aldekoak. Hor gorrixa bai dauki, Baina berez, bakitzu badau kurri bat, deitzen dela Bindalu kurri, eta hori bakitzu nondoko jatorrixa? Portugalen. Bai, eta da, Horrek, pentsau. Pikanteena. Ez, etortzen gatzu burura kurria, lehengo India, eta gero, Erresuma Batua, Portugal, Tailandia, eta hor, bazkenean, kurria jateko eta itxeko, modu desberdinak. Bai, Bindalo honek daukana pipermin, gorriak, pila bat, eta, esan dugu, aragikin normalean jaten dago iaskoarekin, txerrikiarekin, arkumearekin, baina zua, esaten da, hau dala, pikantearen maitaleen dako. Hori da gata, niretako orde bat. Hori. Platera iragokionez. Hemen txikitu dut, lehengo anana, zuritu indot, gero satitxukot, baina hasi bigara erregosten. Bai, txikitu duten tipuletia, berakatza eta jengibria. Hori egongo da ondo suestiduta, eta ontxe joango gara, osagai gisa usartzen kasunetan, azenarioa eta piper berdia. Eta orduan, hau da arroza lagungarri moruan. Gero kurria desberdin doia, han beti itxen dago ez, nik uste dut arroza, kurria oiaskuekin, beti arrozakin lagungarri bezala. Eta arroz txurixe izan leike, batzuk beba itxen dago olako arroz bat espeziatua, kardamomoakin, kanelarekin, hori ez, piper baltzakin. Hori oinarrian? Oinarrian arroza? Batzuk maspasakin. Vale. Eta hori, oinarri bezala, arroza oso espeziatua, gero kurriakin jartzeko. Nik etxian, itxen duten bakoitzian, itxen dut arroz surixakin, saltziak, kurri saltzak badauka, pikantia da, espeziak, orduan, gustatzen gatori lehuntzia arroz txurixakin, baina, hemen asmakizunekin gabiz, beraz, probautu zelan, hori, ananakin. Zu probautu daukatzu pizza ananakin? Daukatak, ordu, seguruenik bai. Ez da sekula? Hemen ingo utxorienen. Ez da eginez, baina, ez da, azkenean zer da, pizza bat, oinarriak antzeko, ez, tomatea eta hori, eta gero anana jartzen zaizkila gainean. Bai, era pizza tropikala edo hawaiianua deitzen jakona, izeten da, urdaiazpiko egosiakin, holan York urdaiazpikoakin, hori bai. Eta gero ananakin. Bakizu, baina hor gidoian julenek botako izkiula dienak eta ez dienak, da horren gorrotatzaile haundiena. Nik uste janara isa, ez
tala gorroto bera. Ez pagatzen gustatzen, ba. Baina egisa da, interneten batez be, badauz, pila bat jende gorrotatzen da benak, hori, pizza ananakin. Hori, tonta, gorrotatu ez da, ez eizu gustatzen, jazta, ez esan. Ez eskatu. Ez gustatzen, bai, ez eskatu, eta listo, hainbat sakrilegi badala eta esaten dabe. Keba. Bueno, hor, bestela, kurri ezberdin bat erabili, bota, pizza horri gainera, bitu, kurria zitzaion gaizki datuko. Bai. Hor, bueno, ziure egongo dala, ustela egongo, ziure egongo dala, oiaskoak kurriakin. Bada, seguro. Danei, gaur egun, denei, eta benetan, zapore berezia dauka eta gero eta gehiago erakartzen duen horietako, sartzen duzu, astezara probatzen, eta gure seme alabek eta oiaskoa arrozarekin kurriera da, pasan asteburuan prestatu nien, amaiurrek eskatu zuen, eta dana jantzuten, eta gozo, eta gutxia botanien, igual errezeta batia jartzen dizuna baino, koiarakada jartzen baizu, erdia botanion, baina ninok ez zuen protesta egin, eta danak barrura. Bueno, guk hemen txorienen, injou, nik aurrekoan gogoratzen dut, dinaola, digista batzuk, otarrenxekin, eta kurria botasotzagun. Inditzugu, holan, humusak eta bebai, kurriakin. Injou, oiaskoa, injou, arraina bebai, ez? Nik uste jende asko ketxean badaukala, ja, kurri pototxo bat, hautzian, ero pastan, ero, eta... Ja, ez da gauza arrarua. Ez. Eta hor, ezberdina, hau pikantea bada bindalu, gero dago mandraz kurria, hori goxoagoa dala, hori mandraz eskualdekoan Indiako hegoaldean, eta, pila bat koloretan behuten da, gorria, horia eta hori, normalen jartzen du, pikantea badien, ero ez. Basikuak, denda batera basoiasi, basikoa izango da kurria normala, eta gero bat igual pikantia. Baina gero, espezializatu batera joaten basari, aldez, areetan, arakinak, ni joaten ezen aratagira, hor sartzen ditu espezia pila bat. Eta hor, badauzazu desberdinak. Eta berak, botatzotza adibidez, hamburgesei. Badauka, oiasko hamburgesa normalak, eta gero, oiasko hamburgesak kurriakin, eta saltxitxei, da olako gauzi bebai. Nik uste dute gaur egun gazteak eta, oin guraso izan dienak, eta olakoak eta, ja kurri ezagutzen dute, eta gero eta gehiago eskatzen dute, eta ohikoa da, gure jatetxe eta dendetan da komertzioetan, kurriakin lagunduta, onduta dauden hainbat eta hainbat errezeta ezagutzea eta ikustea. Bere, seme-alabai gustatzen gake? Gure etxean seme-alabai gustatzen gake. Egia, nire etxean gure seme-alabai gustatzen ez zaien gutxi daude, gauza gutxi daude. Hori hona da. Hori da, txikitatik oso, ezer esateko gai ezinetik danetik eman diegolako. Gero, ikasten hasten dienien da, protesta, baina txikitatik, gure etxean txerriankak egiten bazin, txerriankak egoten ziren denentzako. Egia da hor guraso askok niretzako gaizki egiten dute, eta txerrianka, eta ez hau umeari ez digu emango, ze fuerte egia da. Jarri oso pixka bat, probatzeko, baintzat. Gero igual sorpresa eramaten duzu. Nik esan dizun, barraskilloa gure etxean gabonetan iten ditut, bi taper, bat pikantea, eta bestea pikante pixka batekin. Bera, sukumie... Gabe ez dute iten. Eta gana jaten dituzte barraskilloa. Gure niria behintzat, burrukatzen, eta ez dute bakarri saltza jaten, Ez, dena. Hartu barraskilloa, tak, eta gan. Nik egisa esan, umetan, nauen oso ondo jaten, gero niramak zigor bezala, edo ikesteko eraman zuztan, urte baten jangelara, bigarren edo hirugarren mailan, lehen hezkuntzan, eta hori, nauen ikesi jaten, baina gero, aman bazkaixa igual geixa presia nauen. Eta hori hasi nintzen... Teknika txarra, eta hori hasi nintzen ondo jaten. Baina nire guzu eneko, dala nire izebaitziarren semia, nire aman aiztia, da askotan joten ginen, igual, bazkaltzera kanpora, hori ez, laurok, edo seirok, edo sortzirok, familia dana, eta hori, ni joten nintzen eguneko menuan, menu infantila eskatzen bakizu makarroia tomatiaz, edo jasko paparolan frijituta, edo olako gauzak, eta enekok, 3 urtekin, hartzen zitxun olako menestra, eta hor egoten zan, bera, izango bezan moruan, holan, 60 urteko gizon bat, jartzen zitxun bere sardezka eta labana, eta txiki, eta zatitxo danak jan, da zan, super, eta hori, da jendia geratzen zan, jatetxetako da jendia geratzen zan, hori, Ni hori benetan niri, ez diminitzen, azkenean ohitura da, ze normal da, eta jatetxetan askotan gertatzen zaigu, juten gara, eta zerbitzari esateko, hemen dauzkazue kartak, eta nahi baduzue umeen dako egin aldugu hau, eta ez, umea jango dute kartan dagoena, eta egia da pena amatei, horre eskatuko du arroza bakantoarekin, eta hori eskatuko dute,
eta gero eskatuko dute azpizuna, eta gero erreboioa, ze hau edakite latina, eta, bueno, merkea bateko zitzaidan, bai, nik uste merkea bateko zitzaida jango balukete, makarroiak solomoarekin, eta holan, baina ez guriek dena jaten dute, eta bueno. Bueno, bada anana gehitzeko ordua. Erdiko zurtoina be bai. Erdiko zurtoina bai, dana. Bale. Aizu, kozinatuta, kao, duda neukan, kozinatuta inoiz ez dudan ezin anana, ez dakien, zenik erdiko zurtoina, bueno, horregatik anana saltzen da erdian olako zurotxo batekin. Hori da. Zurtoin hori, nik enekien, kozinatuta, zuntz pila bat, hori bai, gero olako estualdi bat ematen badio patriri lasai, korrik ateatzen bada, hor sartu duin bertan, olako zuntzesko gaietan amarrazio janditu gutxi gora bera, momentu batean, eta ananak hori badauka, zuntz pila bat, gorputza garbitzeko, badaude, dietetan da anana oso ohiko izaten da, ez? Bai, jendia, ez dakit, bazkenean ur asko dauka, ez? Niri bakitzu zeitxa doztan, anana asko jaten dutenian, itxeustak gero saurixak aguan eta. Dauka puntu, ez dakit dana alergiaren bat edo? Ez, dane, hori jende gehien nahi. Bai, Bai, saurixak. Igual da asko jatian hostien, Zen bajaten oso ba, anana oso bat, edo... Bat oso edo erdixa, edo? Bai, bilu nik enekiena da, anana antza, lehen zirela fruitu pila bat, bai, hemen jarrikotzu argazkixaz, eske ikaragarritxa da zelako desberdina da. Eta 6.000 urteko evoluzioan gizakiak lortu du fruita batean batzea hori dana. Hartu zuek, mazmordo bajanean, hori aleman ez da gizu, mazmordo bajanean, matze olako txorten bat hartu, eta hemendik 6.000 urteetara matze izatea pieza bat bakarrik. Matz zaporearekin, eta hori. Hori antza evoluzioak hori lortu du, eta ananak lehen ziela, fruitu pila bat elkartuta, eta oin jadala, guk ezagutzen dugun fruita, polit, eta handi hori. Bakitu ze aldatu dan bebai urtietan ziar, ezein barre, baina nire txakurran arraza, bulterrierra, bebai hori urteotan eta urteotan, nire txakurran arraza eta arraza desberdinak, pila bat aldatu die urteotan, zuk ikuste duzu, lehengo bulterrierrak. Baina arrasakoak, ero nasketak. Ez, arrasakoak. Zuk ikusten zu lelenak, atalazienak, eta die super desberdinak, eta gero joan da, hori, modifikatzen eta... Eta nundi dator, baina nasketa batetatik, arrasa hori sortu zen nasketa batetatik. Zituzten naziak. Hori baita ere. Bai, hori baita ere. Eta erabiltzen zen, eizarako, eta holan, jendia bildurtzeko. Eta baita, joan da pila bat aldatzen, eta ikuste duzu, nazien bulterrierra, eta nire bulterrierra. Eta oso gauza desberdina die. Baina hori txakur pila... Nasketa batetik da. Hori, eta txakur pila batekin pasatzen da, eta fruta pila batekin bebai. Bai, eskenen, ananakin pasaudan baizela, ziur nau beste fruta batzu bai, oindala 200 urte guztiz desberdina diela. Seguru ume askori jartzen diozu naranja bat olan, laranja olakoa da, nik uste nuen zala olako botella bat eta likidoan zala laranja, ze gauzak. Eta barra egiten duzu, baina ez da broma. Hor, ultzaman badago, baserri eskola, barraskillo baserri eskola, eta egon zien hemen, eta berak anekdota kontatu zigun, hiriburu batetako emakume bat joan, heldua, eran umei behiak eta erakusten, eta galdetu zion emakume honek bere hilo bat esateko, nolak izue ze behiek ematen duen esne gaingabetua eta esne osoa? Benetan. Ez, hori benetan, ezion ume batek galdetu hau, nola da hau, emakume nagusi bat heldu bat juzitzaion, hiriburukoa, eta galdetu zion, hona nola dakizue? Eta beste, adarrako lan pixkat okerra dituenak horrek gaingabetu ematen du, eta gorantza dauzkanak osoa. Hori bai galdetzen bida, Baina, Patri, gero eta gehiago, nik lehengusua Madrilekoa daukat, eta berak kontatzen, lehengusua gaien badauka, mendira asko joan da, baserri inguruan da egon izan da, baina berak ikusten ditu, bere eskolako beste ume batzuen, beste guraso batzuen seme alabak, ze astakeriak esaten dituzte, eta astakite, baina zer. Bat juntzien, da ardiak ikusi, mira, orejitas, orejitas, bai. Behitxu. Danetan dira, nik ezagutu nahuen ez, nik telebistan ikusi nahuen emakume heldu bat, esanez, berak sudurra opera usaben olan sudur txikixaua izeteko, bere desioa zan, bere seme alabek ez aukitzia bere moruko sudurra.
Beraz, bueno, danetari da munduen, Hori esan zaben batek? Hori esan zaben, benetan, da, beraz esan konbenzituta. Eta, ez zioten, bueno, horrekin jungo zen medikuan, eta berari operatu zion medikuak ez zion azaldu parkatu. Hori ez da horrela aterako. Zan olako elkarrizketa bat eta kaletik, eta operazioen inguruan, da berak esaten zen, bai, ni operau nintzen, ni operau binaz, igual ez zauen operau da, ni operau binaz, nire seme alabek ez aukitzeko, nik aukidoten, hori ez, trauma edo berak zaukan komplejua. Flipau. Bueno, hemen. Benetan jendea oso gaizki da hola buru. Hemen, errezetan. Aurretik daukotzuen arroza egosi bat, holan frijitzeko, auki egositza da hori bota bihotzat. Orduan, hemen, arroza ilarrak, holan ilartxo batzuk, sesamo hasiak, eta segitxuan botako zaue bai, hau. Anakardo batzuk, edo, bueno, fruitu lehor bat, ez? Eskura daukaun fruitu lehor bat. Anakarduak, urrak, gustaten gatzunak, hori bota bazkenian, ikutu kurruskari bat izeteko. Eta aldi berian, nau, hemen, gorritzen, oiaskua. Hone die, oiasko, ez dakit deitzen din izterrak, honek... Izterrak. Bai, oiasko izterrak. Hemen. Izterran atzekua. Izterra. Izterran aurrekoak horik, da nik eroste ditut... Dana izterra. Hori, da nik eroste ditut, esurbarik eta asalbarik. No? Bai. Bueno, balen, ananataz egon gala, eta zuri ziztabak egiten izkiun zula esan duzunean. Bai. Bueno, horrezaten da, ananak proteina jaten dituela, ez? Bere, halako entzima azidoak dauzka. Bai. Eta, bueno, zukaldaritzan ero ezaguna da baita, ez? Jartzen baduzu proteina bat, aragi bat ero, anana zukuarekin ero laguntzen duela biguntzen. Orduan ez dakit, entzima horiek, ero zuntzazido horiek, zauriak eiteko garaian ero beraiatik edan, ero ez da izatik. Hori ondo interesgarri izango zen, norbait baldin badaki zeatik ananak mingainan holan sartatzen duen, ero horrek egiten dituen, zai guzue, txorien abildua eite.eus, idatzi eta saldu guzue. Adi egun gara bitartian, zigor, lanak bidal bihotzez. Venga, bota bertu. Ekarriko ez dazu, gopor txikitxo bat arrautzak nazteko, eta beste egurezko goiera bat, oi asko ondako. Holan, aukileike, holan kidia, azten jatzunak. Oso, no? Eta arrautza horra doa? Arrautza hona doia. Nio? Hori da. Legunean, jarraito jangen duen eltseko arroza, arrautzarekin, eta gaur ere, normalian, bereziak egiten ditu txori. Egoten da, jatetxe asiatikotan da egoten da hori arroza 3 deliziatara. Bai. Eta hortan izaten di, ilarrak, urdaiezpiko egoziolan laukitan moztuta, gero asenario bai, eta gero arrautzak nahaztuta, da holan tortilla frantzesa izango balitz moruan, gero horra botatzen jakona. Bai, Japonian ere badukate antzeko errezeta bat, baina egiten dute tortilla arrozadekin, bai, oso egoten. Hori inginen behin. Bai. Ez? Ez. Zose, antzerako edo ez? Ez, hau da ez, bai, hanbeste hau egiten dute, tortilla bat fin-fina ero mozten dute, eta ero arrozadekin salteatu egiten dute. Orduan, bueno, arroza eta proteina saltzeko beste modu bat, eta arrautzak baliatuz. Bueno, errezeta hau atala dut, liburu indiar batetik. Bai. Ekarrikotu gaur ez dut ekarri, ze gaur pixu asko naukan. Bai. Eta gaur ez dut ekarri, baina ekarrikot. Eta jartzeitzu, olako errezeta, indiako errezetak, baina apur bat desberdinak, eta apur bat berritzaileak dienak, ez? Berez, bueno. Eta hor zein dago, hau, ero hau. Hor pixari, Bian kombinazioa. Zadoren bien kombinazioa. Bai, horrega txikitzen nabil. Orduan hau, zutizikoko, hau, zu bizian jarriko, barrautzak gutxinaka. Hor, arrautza naski bat ingo, revueltu azaten dana. Hori da, bitxu, joeten dira arrautzak itxen, eta galditzen da holako revueltotxo bat. Orduan hau. Trinkoa. Bai. Orduan hau utziko aldabetera. Bai. Tzaliko zut? Hori itzali. Bai. Zero. Eta ontxe, honekin joango gara. Vale. Orduan. Hombre, eskenean kurria sartzen da. Igual, kurria danez da, gaur ez duten esko jarra ekarri, gaur ez dutzate piperbina botako. Kurri horrek desente pikatzen du, Bai. Baina desente... Itxura igual ez da munduko politxena? Ez, baina gero... Bai, nabaritzen da, Bai. Sartzen da nian gorputzean. Digestiorako ona. Bai, oso ona lagunduko digo, bueno, gaur oso menut dietetiko daukau, ananak sartu ditugu, digestiori laguntzen diotena,
gaina gingibitiza hortzetako ona direla ahorako, gero kurri pixka bat gure barrenak eta alaitzeko, berotu ingo du gure gorputza. Zutan pentsatze do beti. Eskerrik asko, Patricia. Gaina, badakizu, digestioaz aparte, badauela yoga postura batzuketan, yoga asanak deitzen dienak, badiela digestiorako lagungarrixak. Batzuk, badauz. Indian egon nintzen. Yoga egiten jote ziren? Yoga irakasle izeteko titulo bat ataraten joan nintzen. Bai. Gero ez izeteko yoga irakaslea, baizik eta hori, praktikan sakontzeko eta gehiago ikesteko. Zen ere ikasle bakarra izen da Denis. Bai, etxian praktikatzeko eta. Eta etxian egiten duzu, Konfinamentu garaian eta hasi ginen etxian eitzen. Bai. Nik normalian akademian eitzen dut. Iraietik noialaz, txorienekin eta ez dut denborazko izeten. Baina bai, akademian eitzen dut, baina nire gustatzen jaten da. Konfinamentuen etxian ingauen. Eta badauz postura batzuk, hori, gerrixa depende nola jarri, gero erakutzeko atzuk. Digestioaren laguntzen ditela. Bai. Hori, egia. Igual, hor badau, gure aurretik goizetan eta txorienen aurrien egoten dan adin berrin, Zurine Hidalgo... Zurine egiten ditu? Bai, noixian behin erakuste ditxuelako yoga asana batzuk eta igual egin geike txorien eme bai olako digestiorako ona din postura batzuk. Egin izan dugu txorienen yoga eta nahiko. Bai, esterrekin horre bakitzu arrazeteko da. Inzinun elkarrizketa bat, esterrei daukala, sarautzen tidore yoga, eta nik ezagutzen dut esterze, arrazeteko da. Yoga badauka ona edozein tokitan inaldala, ez? Hori, nahi dut esan, leku lasai bat behar duzu, baina ez da, beste, azkenean, gauza batzuk, ero kirol batzuk, ero praktika batzuk egiteko toki berezi bat behar duzu. Yoga edozein tokitan egiten da, indala. Bai, hori azkenean, flexio bat berzela, hori etxian izeke. Baina lasaitasunean, ez? Horre, behian, beko taberna topera musika baldin boka, horre... Igual olako kasko batzuk jarri. Musika purtxo bat, koko esnea. Bale. Berez. Hemen jarri dugu, lehengo oiaskua gorritzen. Gero jarri dotzau, kurri berdea. Gero piper gorrixa xaflatan, eta ontxe. Koko esnea, eta gero bebai gehitxuko zau, apur bat sapore gehixau, oiasko saldakin. Orduan, ze pentsetan gatzu? Hau usten bau, 10 minutu, plop, hau dana garbitzen dugu, eta jarraitzen dugu. Eta izango da, orduan, oinarrian hau, eta gero, hau gainean. Hori da. Hau bomba. Abia... Zelako useine dekogun hemen. Baina usai goxua, pikantia... Oso gozoa. Nik urre gustatzen da, etxean gero eta errezetak gehiago, eta zibar naiz, asmo dauka 2.0 horietan, Euskal Errezetak moldatzen kurri pixkatekin. Beitu. Txipiroiak saltzan kurriarekin. Baina saltza berdian lebatzana seguro ondo geratuko saiola. Txipiroiak benetan ondo. Eta txibiana zatik, ez? Probatzea da, Auskalo. Bueno, kurriakin bai. Ananakin ja, ez dakit, hor salantzak egon jodie gehiago. Ananak landatu ingo itxu, espada. Eta saldu. Jarri bina oinarri bezala. Baina, bada espada jarriko itxutolan, bata bestian aldamenian, holan gustaten bagatzu. Bat eta... Errepikauko zu, da espakatzu gustaten, jan besti da bestia gutzi. Orduan, hemen jarri dugu gure arroza, espeziatua, eta hemen jarriko gure kurria, bai. Bueno, eta India aipatuta, ez dakizu Indian egon zinean konturatu zinean, jende asko dagoen kablean. Konturatu, bakizu ze pasatagaten. Ni enintzela konturatzen jende asko zauenik, zu egon basara maritxuka joien, arrasteko plazan bebai, jende pila bat dau. Eta Indian bebai, merkatutan eta egoten da jende pila bat, nik uste dut, dala edapenagatik eta. Adibidez, Delin egon nintzenean, egon nintzen hor, 2 aste edo. Hiriburuan, eta enintzen konturatzen zein handixa zan. Claro, Deli oso handia. Claro, o sea... Zenbat biztanle, zenbat milioi. Ez dakit zenbat milioi biztanle, baina ni akordatenaz, irutik gora, zein akordatenaz, baina Euskal Herrixek 3 dauzka. 3 milioi da, bakarrik hiri batek zan Euskal Herri osua baino handixa bat. Gero, puntu batetik bestera, igual, tokaten jaten klase baten mutia, ez dakize, eta igual zan ordu terdi da. Lartzen taxi bat edo, olako aplikazio baten taxi bat, eta ordu terdi da zaun leku bat. Orduan, konturatzen zara handixa dela, zera oso zabala. Nik lagun ba neukan Mexikon bizi zala kapital federalen, horre neska bat, eta mendian korrika egiten zuen, mendira joateko, mendia aurkitzeko 3 ordu behar zituen. Benetan? Iritik urtetan ez da izemat ordu, eta gu Tokion ginean 8 milioi biztanle dauzka. Aurten, esaten da, Indiak
Txina, baki oin arte Txina izan da beti herrialde populatuena, aurten Indiak pasatuko du Txina, esaten da. Orduan, jendetza eta arazo bat. Arazo bat, baina esaten dabe... Nik uste dut orokorrean mundu guztian dela arazo bat, ja. Ze, iaz, 8.000 milioi pertsonatara iritsi ginen munduan. Zorionak. Eta esaten da, hemendik, 2000 urtera arte geisten jungo dela pixkanaka, eta 2100 garren urtean izango da, ez gora ez bera ez duena egiten, da hortik espero du bera egitea, ze... Da, bezala, ez da oso jasangarrixa. Ez da. Bueno, hau da. Emozionatu dira batzuk horratzean, da jatorri behar dira, betu korrika dauz, nahi, lasai, aurkezleak daztatu. Danotako egun gara. Hau da gure arroza ananakin, eta oiaskoa kurriakin. Azukortik probatu bizu. Nik honen... Nahi ditu. Hau nahi nuen probatu. Ni baita holan, argazkirako utzikot poli-politxu. Bai, berezia dago. Anana ikutu gozo bat ematen dio. Anana, igual, espajatzu gustaten holan errestak asixendako ez, pizzandako, arrozandako, ez bota, da jazta. Erresta guzti xain, baina anana barik. Eta nik uste dut, biak nazi da jango nukeela, nituzkela, ze honek indarra badauka. Eta hor, anana eta ilarran gozotasunak eta kontraste derrain behar du, hemengo pikantearekin, eta... Da zuk zein biozuin? Nik? Geratu gurekin, tekuzuko zu, Bueno, nik, Patri, pikante hori kainetik entzeko ananakin jarraituz, ingo dut postre antzeko bat. Ingo ditu, anana tutuak, anana kaneloiak, anana bilkariak, txokolate musarekin. Oso ondo. Zer iritzen jatzu? Postre politxa. Bueno, ez dakit. Esperimentatu inbar du, pixka eta ber nola ateatzen da. Lehenengo almibar bat egingo dugu, horretarako nahaztuko ditu limoi baten zukua, laranja zukua eta azukrea eta 5 minutu irakiten utziko dugu. Hor, ze botako du? Anana fin moztuta, hor barruan sartuko du, ontzen utziko dugu. Eta bukatzeko txokolate mus bat egingo du. Horretarako egingo duna irakiten jarriko du esne gaina azukrearekin, irakiten hasten denean txokolatea bertara bota, urtu, ostutzen utzi eta hotza dagoenean arrotuko dugu eta listo. Horrekin gero saiatuko gara, olako bilkari batzik egiten eta ea nola betetzen dugun. Saiatuko gara. Saiatuko naiz, ez da izeratarako, baina saiatuko naiz. Bueno, laranja zukua, 200 gramo, limoi baten zukua, nire errezetian bebai, saiatu inbin nintzen, anania usten, eta gero arroza hor jarten, gero txapelak baina esan dut, bueno. Ikusi dugu lan pixkat, gaizki, zaila, ez dakit. Gogorra zauen, igual atarako zen, baina, gogorra zauen, da esan dugu, urrengorako. Orduan, saiatuko gara, bilkarizekin bebai hor egongo gara, ez? Saiatzen. Ze botatzazu, azukrea? Bai, azukrea da, almibar normal bat, 200 likidoa, 200 azukrea gutxi gora dela. Irekin aldi bat emango diogu, nahi izan ezkero, ron pixka batero bota aldi diogu, eta gero hau, hemen sobratzen dana, ni sobratuko zait, ze azkenean anana hor sartuko dute ontzen, baina hau ibili aldozue bizkotxo bat moskortzeko, ero balio digu, almibar honek. Moskortzeko, kasu honetan esan, moskortuko zestoso alkoholik bota. Alkoholik ez dut, moskortzea deitzen da, bustitzea. Teknikoki eskala jarriko. Eta bestela alkohola badaude berratzen, Karriko dut olako laranja patxar bat, botako diot, eta hemen bestaldetik, esne gaina arrotzekoa, eta azukre pixka bat. Frutakin gabizen oingo ondan da, ontsa azukriakin zabizela, fruktosa iburuz ingo berba, ez? Ze fruktosa da, olako gozogarri bat, badala oso edulkorante bat moruen, ez? Azkenian da... Saltzen dana, hori artifiziala da, berez fruktosa, fruitak, bere frutaren azukra fruktosa da. Hori da, glukosan antzerakoa eta egoten da, naturalki, frututan, barazkixetan, esti mota batzutan bebai, eta gero artifizialak eta egoten dira olako irabiatuetan, da olako ultraprozesatu dien produktutan. Eta saltzen dute bebai, fruktosa saltzen dute potoan, azukrea izango mazan moduen, fruktosan badukazue,
eta hori gozagarri Baina, moduan hori erabiltzen. oso modan jarri izan, 80 hamarkadan, ze medikuek gomendatzen zabien, eta esaten zabien zala, azukra arruntan, baino osasuntxua. Baina gero, osasungarritasuna zalantzan jarri izan, oin dela urte batzuk, ze hori, azkenean gorputzan daukan eragina, izan da berdina, azukria dako. Bai, horrezat ez da diabetikoen dako eta balio zuela, baina antzat diabetikoekin urteekin erabiltzeaz fruktosari ero, bai azkenean kalte egiten dira. Ez jakintasunetik, baina holako zerbait entzun dut. Etorri esan behitu hori, kontrolauta da, ez da kontrolauta. Ez da kontrolauta, arrotzen dabil. Ontxe bai, Igual da sua jetxi dozulako? Baliteke? Detaile txiki bat, baina nahi nuen, berez, makillatxoa jarriko nion hemen, goiara bat, esan aterako, baina, bueno. Ez? Ez. Abitu. Zenbatik ez da txorinen, truko bat. Goiari esartu da, orduan ez da... Ez da ateratzen, ez. Ez da daratzen. Bueno, hori, fruktosa gaur egun ja, kontuta, ala ere, medikoan eta jun zaitezte, nahi dut esan, izaten basaete... Bai, guk hemen beti gomendatzago, joan nutriziosista batera, holan, espezializauta dauena, eta ezin kasu, telebistan entzuten duzuena, azkenean, entretenimendu moduan da ondo dago, baina azkenean, zientzialarixak eta medikuak, zuen osasunan inguruan, gauza egokixak gomendatu aldotzuen pertsonak. Bai. Bueno, nik, Anana, hemendik, ingo duana, nik uste dut, laurden batekin, nahikoa izango da, gaur denboraik ez dut izango, baina beste hemen oso polita da Anana nola zerbitzatu lagunen artean jateko. Hola ez, laukitan, xeflatan? Bai, baina da modu bat oso polita da, lagun baten erakutziko. Eta, kenduko diegu, azala ondo. Ni hori joaten, akoraten Kuban eta bueno, hori Amerika erdialdean badauzen olako herrialde batzutan ondartzetan eta zelan satitze itxusten pinak eta ananak, da zelako artista dien, ez da zuzekula ikusi? Ez. Hartzen daue ananak eta joaten die txixoka, ananak, eta mosten dutzue, baina anana bat osua, minutu baten. Kristonok artista dien erakutzin bezut. Anana freskue. Anananana. Las ananitas perrikason. Esaten zuen abestia dago, Desde Santurtzen, ez da ananakin. Ezkenik ezagutzen dutena da Kensaspina. Bueno, hartzen duzue horrelako mandolina bat. Hau gidoian zauen, barkatu bai, hau. Eta fin mosten zoazte. Nere txiste propio ez da, nere izkota errorik, Bitu, ikusten duzue, horrelako xafla batzuk atarako ditu, finak, eta hemen utziko ditu, eta almibarra oin, ingo duana da, itzali, utziko du pixkat epeltzen, eta hemen, esne gaina arrotu, hasi zaigula, hemen arrotzen ez, hasi zaigu ja irakiten, sartu koiaria. Bueno, itzaldu ingo du ja, ze ja, beroa dago, eta bere beroarekin nahikoa izango da, txokolatea urtu, eta honek komenia 4 ordu ero oskailuan egotea honik komeni zaio. Ondo ostu behar da. Eta pein ondo ostuta dagoenez, izango zen esnegain normala moduan arrotzia. Hartu, holako adaska batzukin ero, eta sartu, eta hori izaten da, holako tarta askotan da egiten duten betegarri, gaina errexena egiteko txokolate mus askarra, honekin egiten da. Orduan egiten duzu ondo desegin txokolatea hemen. Azukre pixka bota diot, kontutan izan da, txokolatea dela 130ko kakaoa daukana, eta gero esne gaina hemen, 250 gramo genuzkala. Orduan, gozo puntu bat emateko. Tak. Zuk balkotzu botzaia. Emaitza hau izango zen. Hau da, oskailuan egon dela, otzotza. Daia, arrotuta dau. Eta hori, arrotuta dau. Ez, arrotu inbardo. Hau hotza dago bakarrik. Krema antzerakoa geratzen da, baina ikusiko zoin, nola haizea sartzen diogunean, nola aldatuko da. Eta hemen, jungo naiz, hori utziko dugu hor pixkat ontzen, eta bien bitartean... Pango zara arrotzen. Eta ikusiko zo, baina, hau, hasieran fin, baina gero, nola jungo dan lotzen, gorputza eta haizea hartzen, eta ingo du, holako esnegain txokolateatu gozo bat, hor poltsikoak eta euskana eskuak poltsikoan sartuta, irriparra atara zaio. Eskuak poltsikoan eta mingaina kanpuen. Atara zaio irriparre bat, bueno. Itxoinin behar dugu, hori utziko dugu hor, 5-10 minutuz ontzen, xafla batzuk gehiago sartuko ditu.
Hau ikuste duzu, ja, zira, Ejo, iro, sartu, hemen, bejo. Sartu ze behaza? Ez, kamara, foku, bai, atzamarra gine, arrapetan moztuko nea, atzamarra guztiko. Izkinara botata. Sartu. Bueno, hau, oin mauka batean sartu, jasoko du pixka bat hau, eta, oin bai. Oin, ez. Piztu. Kendu, ba, ez Lasai. Ona, bai. Vale, ointxatoz. Eta beste inoiz ustot txorienen hau pater egin dudala, eta azkenean behira da, holan geratzen dela, mokautxuak atatzeko, txak. Sopolitxa eratzen da, erreza da, hemen markatu, azpitik holan azpitik labana, gero goiti surtoiti bebai, txas sartu, eta ero alde batera batzuk, alde beste era beste. Zego xua dau. Bai. Hauek, ata ditugu almibarretik, ostutzen utzi ditugu, hotza behar dugu, kontutan izan da, maukan daukaguna esne gaina dela, arrotuta dagoela, eta dagoela, hotza egon behar duela, bestela desean egiten dela. Bueno, eta esan dugu lehen, barkatu. Ingot, mirorri bat bezalpetxu, zaitik ez dute jartzen beste bat gainean, da orduan ez bilkarixak izango, baizik eta lasaina bat. Hori, bueno, lasaina. Baizik eta kaneloiak lasaina. Milorria. Bueno, lehen hasi gara esaten ez, hola, anana, erabiltzen dugula, abesti asko, abesteko ez dakigunien letria. Eta zuk, bakitzu zein dien munduko 3 abesti ahoskatuenak. Zeintzu? Lelena, Queen. Nik esango eta gero zuk abesten bozu, hobe. Erakizun, nik uste dut jakingo zula, ose arrakastetxuena die. Queen, We Are the Champions. We are the champion, all the way. Oso ondo? Rick Astley, Never Gonna Give You Up. Never gonna give you up, never gonna let you down. Down, eta downekin, The Final Countdown, Europena. Estofado en salsa, hori zukaldario da no dakigu, tia, hori oserreza da. Bai, niri hori ostaleitzako lehengo egunien erakutu zuzten. Bai. Bueno, hemen bitu gatz pixka bota dio gainean, eta, bueno, tutuak izan behar ziren, baina, bakizu, hemen txorien improvisatzea gustatzen zaigu, eta azkenean izango da, anana xaflak, txokolate musarekin, nahi dituzuen moduan. Ondo. Eta, nik nahi ditut nire hauan. Hau, argazkirako, Patrizia, ingotzut, olako bilkari bat, behitu, Olako, holan rabiolitxo bat edo. Hori da, holan bitxo hartu, holan. Eta guzti duzu, hau, egondanez epeletan, geratzen da biguna, eta holan, zaten dana, lantzeko moduan erresa. Holan, ahora? Hori holan, bai, bere hortan. Oso goxua. Kalesei gomendatuko diogu hau? Ez? Ez, holan geixo gultako. Eta bilkaria bebai inalzan, Holan izango zan. Nik uste politxa bolan dotorioa, ataratzen dela, milorrietan. Ona. Bueno, lagunok. Eta honekin, gure gaurko saia bukatu da, goxo, pikante. Eta... Bueno, fresko bukaria, ananakin. Hori da, eskerrik asko horregoterren, ondo pasarratzaldia. Bihar arte.